Kaixo, luzera magnitudea neurtzeko oinarrizko unitatea metroa da, hemen dugu. Eta metro horrekin ateratzen dira beste guztiak, adibidez. 10 aldiz handiagoa, dekametroa. Deka aurrizkiak esan nahi du 10. Hekto aurrizkiak esan nahi du 100, eta kilok esan nahi du 1000. Orduan ditugu 10 metro, 100 metro, 1000 metro. Eta dezik esan nahi du 10-ena, orduan da 0,1, zentimetroa da 100 aldiz txikiagoa, 0,01, eta mili esan nahi du 1000 aldiz txikiagoa, 0,001. Orduan, hori jakin da, batetik bestea pasatzeakoan egin behar da biderramar edo zatiamar. Orduan, kilometrotik hektometrotara egingo genuke biderramar eta alderantziz zatiamar. Eta azkeneko gauza, ariketak egiteko jakin behar dugu bi modu daudela. Modu konplexua eta modu simplea. Modu konplexuan azaltzen da zenbaki bakoitzari ze unitate dagokion. 2 dekametro, 3 metro, 5 dezimetro. Eta bitartean, modu simplean hau jartzen da 23,5 metro. Oan ikusiko dugu nola pasatzen den batetik bestean. Orduan, hasteko. Honek esan du dekametro. Ze agabe da dezimetro, dekametro. Eta pasa bat dugu metrotara. Hori nola egiten da? Dekametro nun dago hemen metrotara eskubira pasatzen gira. Horrek esan du, koma ere eskubira pasatzen dela. Bat eskubira. Orduan gelditzen da, 521,3 metro. Hemen adibidez, metrotatik milimetrotara. Zer pasatzen da? 1, 2, 3. Horren da, 1000 eskubira. Hau da, koma eskubira joaten da, orduan izango ditzake, 1, 2, 3. Kusten da zut, ez da? 1, 2, 3. Horren da, 3260 milimetro. Urrengoa, metrotik kilometrotara. Metrotik kilometrotara. Komak ingo du, 1, 2, 3. Horren jarriko dut horrela, tengo dut, 1, 2, 3. Hor dago koma. Horren zera daude hemen, hemen eta hemen. Kentzen dut horrela, eta gelditzen zaigu 0,00326 kilometro. Oso txikia ikusten dezuten bezala, ezta? Eta hemen modu konplexutik simplea pasatzeko edo alderantziz, ja hau erabiliko dugu. Hobeda hor jartzea. Hor hasiko gea. 3 hektometro. 3 hektometro hemen. 2 dekametro hemen. 2 zentimetro hemen. Eta esate dute metrotan. Horren koma egon behar du metro eta gero. Hemen, koma hor. Horren behar fatezegu 0 eta 0. Horren jarretzagun 320,02 metro. Pasa dugu simplera. Eta adibidez, hau pasatzeko konplexura egingo duguna izango da. Eduko eta hau. Eta jarriko du zenbaki hau. Koma nun dago, hektometrotan hemen. Horren, 4, hau da, 1 hemen dago, 4, urrengoa, 0,6. Horren jarriko genuke, kilometro 1, 4 hektometro, 4 dekametro, eta 6 dezimetro. Ulertu da, ezta? Hau erabiltzen dugu, pasatzeko simpletik konplexura. Urrengora, hemen ordenatu. Ordenatzeko, ez dugu behar hau, ez ditugu jarriko zenbakiak, ja, zuzenean. Horren dugu, 1000 bat, 1,5 kilometro, 16,2 hektometro, eta 151.000 zentimetro. Horren guazen ikustea. 1000 bat. Bueno, nik hori esain bat duten 1000 zenbat neurtzen du. Eta 1000 neurtzen du 1609,29. 1609,29 metro. Hori da 1000 batena. Nik hori, barekinen 1609 zela, baina zentimetrotan ez. Horren, 1,5 kilometro. Kilometrotik metrotara, zederan metrotan jarriko ditugu, 1, 2, 3. Horren, koma ere, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Metro, horrela gelditzeko, ez da? 1500. Urrengoa, 16,2 hektometro. 16,2 hektometro. Hektometrotik metrotara, 2. Horren koma ere, 2. 1, 2. Hemen 0 bajatzen du,
Orduan dugu hemen, zergaizki, metro. Hau da hirugarrena, zergaizki. Bale, hurrengoa. 151.000 zentimetro. Zentimetrotik metrotara, bat, bi ezkerretara. Koma ere, bat, bi. Bat, bi. Geldiz zaigu, 1.510. Orduan, argi dago, zein den deetan txikiena. Hau ez da, bigarren hau. Orduan, jarriko genuke, 1,5 kilometro. Handiagoa da beste hau. 151.000 zentimetro. Gero dugu, hau, 1.000 bat. 1.000. Eta, handiena, 16,2 hektometro. Hau da, ariketa. Eta fatazezkigu beste bi ariketa. Batuketa bat, eta zatiketa bat egitea. Guazen guztia, nola egiten den batuketa. Hemen dugu simplean, eta hemen dugu komplexuan. Horran beti jarriko dugu dena simplean batuk alizateko. Eta zatiketak eta biterketak egiteko ere bai, Horran, hau badugu, horran hau fatazego jartzea. Horra eramango dugu, guazen zate, 3 hektometro, 4 metro, 5 zentimetro. 0 eta 0. Hauek daude dezimetrotan. Hau ere jarriko dugu dezimetrotan batuketa egiteko. Hor jarriko dugu koma. Orduan dugu 369, 0,5, hemen jartzen bezala, dezimetro, batu batko dugu, hau 3.000 eta 40,5 dezimetro. Eta atatzeko, hemen 0, 5, 0, 4, 3. Orduan, emaitza izango litzake, hemen jartzen bezala, 3.405 dezimetro. Eta hemen zatiketan berdin, ezin dugu egin komplexuan dagoenean, jarri badugu simplean. Orduan, guazen simplea jartzea. Azkeneko ariketa. 6 metro. 6 metro. 3 dezimetro. 4 milimetro. Eta dena jarriko dugu milimetrotan. Koma jarriko dugu, orduan 0 bat. Orduan dugu 6.304 milimetro zati 4. Orduan, bana, bi soberan, bosna, 23, zazpi, 28 bi, eta 6 biderla, 24. Horra izango litzake, 1.576, eta zertan jarri dugu dena, milimetrotan. Eta hau izango litzake, luzerarekin egin daitezken ariketak. Hurren arte, beste bat arte,